Kaixo, Banaia gara, Iker eta Neko, eta etorri gara Sukalherrian programara, arroza arrainakin prestatzen. A ber, zirtetzen den, saiatuko gara, ez gara sukaldari trebeak, baina bueno, saiatuko gara. Venga, bagoaz. Donostin gaude gaur, gure lehenengo liburua aurkezten. Hau papou, bizitzari sokaz lotuta. Aprobetxatuko dugu hemen merkatua dagoela, pretxako merkatua, eta, bueno, arrozarentzako arraia, erosi behar dugu. Hementxe bertan, ez? Bai. Merkatura oso gutxitan juten gara, orokorrean ez dakagu lan denbora handirik, baina kasu hontan aprobetxatu dugu pizka denbora gehiago dakagula, eta, bueno, beti zoragarria da, ez? Merkatuan sartzea eta ikustea, ze gauza da den. Gu gehien bat gustatzen zaiguna da arraina. Arrain asko jaten dugu, haragi gutxiago, eta arrainen artean denetarik. Salmoia asko gustatzen zaigu, baina baita ere arrain tipikoa. Denetarik jaten dugu, baina gehien bat arraina. Ni arrozalea naiz, normalean askotan egiten dut arroza. Astean bitan erreza da, azkarra eta merkea, orokorrean, oseak arroz asko egiten dut. Eta haragiarekin batzutan, oiazkoa eta, bueno, denetatik pizka bat, eta askotan, ere arraiarekin. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon, zer moduz? Arroz bat prestatu nahi dugu eta igual txibia eta txirla batzuk. Bale. Txibiak, hemengoak dira, eta zapore oso ona daukate. Ondo gelitea zaigo arroz hori, Ondo gelitu behar da. Hombre! Oso gozo arduan. Bale. Venga. Eta berberetxoak nahi duzue? Ba, igual aldezen duk, bai. Pentsau sukaldari txarra garela. Orduan, genero oso nahi izan behar du. Bai. Ez estropeatu. Ez dugu, ez tola bat dugu. Ona terako da. Venga, primera, jarri bat. Bizi gara Gasteiz eta Mallorca artean. Nola, Gasteizen eguraldia nahiko kaskarra dan, entrenatzeko normalean ikusten dugunean prebizio oso txarra dela, hegazkina hartu eta Mallorcara goaz. Baina ez dago horrelako hori Mallorcan, ez dago horrelako hori. Kuriosoa da, ez? Irla, baina hementxe dauzkagun arrainak ez dauka zer ikusirik. Beraiek haragia jaten dute arraina, baina askoz gehiago. Eurek jaten dutena orokorrean, normalena da txerria, ez? Uste dugu bere esplikazioa badaukala. Mallorcara intxe bertan herria beratxa da, Euskal Herria bezala. Baina 1950 arte gutxi gora bera oso pobreak ziren. Orduan, ekonomia guztia, beraien plato tipikoak ez dira oso mediterraneoak. Osa, sartzen dute plato berdinean arroz brut, adibidez. Arroza da, egingo dugun arroza bezala, baina sartzen dute denetarik. Osa, sobratzen zitzaien guztia sartzen dute arroz horretan. Eta brut, esan nahi du itxusia, arroz itxusia. Eta ez dauka zer ikusirik hementxe egiten dugun sukaldearekin. Eta berberetxoak, ez? Oso onak dira, daukate itxaso zapore baina hundia. Ze ondo. Kusiko dugu bai. Hale, hori ez da, jarri dut puru batzuk, ze ondo. Egiteko, eta perrejila. Mila esker. Oso ondo. Vale. Mila esker, ona egongo da. Ateratzen da. Vale, mila esker. Agur. Bueno, azten gara, Eneko, zu azten zara... Vale, ni azten naiz honekin. Zuritzen, baiz? Venga, zatitzen. Hori hartu... A ber, armatzen dudan, Hasiko nahi. Naiz espezialista honetan, baina saiatuko naiz. Ja, jarri dugu berotzen. Ez da lehenengo aldia arraina sukaldatzen dudala. Da, bigarren aldia, ez? Bai, uste dut baiet. Eskalatu dugun azken pareta... Pirineotan, ibili ginen pizkatxo bat. Eta hori baino leheno Mallorcan ibili ginen, hor entrenatzen eta Mallorcatik, bueltaka irlatik. Egia esan da, azken aldi honetan ezin izan dugu asko mugitu, Egon gara jendu guztia bezala, baina saiatuko gara hau da hontan irtetzen. Himalaiara jungo nahi genuen, ez dakigu ziur, bestela handetara jungo gara. Eta horien artean, edo ez dakigu Pakistan, Nepal, edo handetara jun. Arazoekin daude baitare, pandemiako kontuarekin, orduan ikusiko dugu, kanpotikan edo hemendikan egingo ditugun gauzak. Zemuz dijoa? Oso ondo. Osa izen du oso ondo.
Bai, ez? Bai. Hau egingo da pizka bat eta botatzen diogu ja tipula eta piperra. Eman... Venga, bai. emaiozu. Ez da janari liofilizatua. Ez? Dauka zer ikusi. Hau, uste dut, obeago... Hasi ginean mendian, gu lehenengo espedizioa egin genuen Juanito Oiartzabarekin. Eta sekulako janaria eraman genuen. Baina hori izan zen, 1989an. Bera bukatzen zuenean, bere azkenengo sortxibian, apurnan. Ni balme euskan momentu horretan, 24 urte, oso gazte. Eta momentu horretan, oraindikan sukaldatzen zen asko, kanpo basetan. Gaur egun badaukagu horrelako janaria prestatuta, eta egiten duguna da zuzenean. Sobrea ireki, ura bota, eta 5-10 minututan jaten dugu. Vale, oraintxe bertan botako diogu ardoa. Ardoa, bai. Pasatzen didazu. Venga. Bai, esto da gola ja puntuan, bota. Bai. Josebak, zu esaten dezun moduan, zelako pulamendua. Bai. Eta guztia garbi, Joseba. Ikasten dugu asko zutaz, Hau eramaten dugu baita. Bagoa zirrik itxarraka. Liburua baduka zerbait ona eta zerbait txarra, gauza guztia bezala. Ona gu idatzi degula guztiz. Orduan, alderrotatik, literatura aldetik, ez da idazle profesionale batek ez du izango daukan maila, baina beste aldetik askoz freskoago, divertigarria, beste gauza batzuk izango ditu. Autobiografia bada, orduan agertzen da gure bizitza guztia txikia ginenetik. Gure gurasoa mendizalak ziren, eta gu hasi ginen mendian txikitatik, eta orain arte, espedizio asko kontatzen ditu, ezik, Aventura pila bat kontatzen dira, eta ni uste dut, bueno, interesgarria dela, ez? Ondo pasatzeko liburua. Ze arroza ja tokatzen zaigu edo? Bai, ekarri dugu arroza. Ez daukagu hementxe Joseba laguntzen, eta ez da reza, horrelako arroz polit bat ateratzea, gozoa. Baina aterako zaigu, Joseba, aterako zaigu. Zenba pareta eskalatuko genituen, ez dakit, baina pila bat. Zenbaki bat, baina... Daukat oraintxe, gure web orrialdean jartzen du, baina uste direla 72.000 pareta ezberdina, bide ezberdina, horrelako gauza bat. 1.300.000 metro baino gehiago igota. Horrela, egin genuen kalkulo baten, pasada bat, eta 70 herrialdetan egonda. Guri gustatzen zaigu asko eskalatu mendian, gehien bat, baina mendia baita. Eta gero baita ere bideiatzea. Orduan batu ditugu gure bi pasioak bizitza hontan. Eta hori suerte handia da. Ezin gara kexatu horretaz. Nizte dut, bota behar diogula. Salda, ez? Bai, salda. Guztia? Bai, bota guztia. Bota guztia. Ez da itoko arroza? Ez. Bota guztia, kalkulatuta dago. Hortxe. Oso ondo. Ze ondo, orain... Hau eramango dut, horra, hau baita ere, guztia garbi. Oso ondo. Berberotxoak behar ditugu, bai. Niztu ja dagola. Barrura. Barrura, bai. Listo, ez? Vale. Liburua... Beka, sinatzen diogu. Venga, sinatzen diogu? Guazunekin. A ver, ze dedikatoria okurritzen zaigun, Imaginazioa behar da honetarako, ez da reza. Hortxe okazu, dedikatoriarekin, Joseba. Ea gustatzen zaizun. Bai, hori da garrantzitsu dena. Aber disfrutatzen duzun. Ostras, eneko, ez diogula jarri garrantzitsuena arrozari. Bai. Perejila, ikazu hortxe. Uste, entxunda daukat Arginano familia nago oso garrantzitsua dela, ez? Bai, uste baietz. Ez daki nola jartzen den ondo, baina, bueno, holan egiten dute, ez? Bueno, Joseba, gu gelditzen gara hementxe, hau da estatzen, eta zu gozatu liburuaz. Kontatuko diguzu, ea gustatzen zaizu. Agur, azten gara. Josebarentzat, gure abenturataz goxatu dezazun. Gu disfrutatu dugun bezala. Besarkada handi bat, Eneko eta Iker. Paria, mila esker, hemen txeliburua, zer txukuna, eta noski, hemen lagako jat, baina txea mongoiat irakurtzeko ere bai. Ona, oide paria, Bai, da.